Kaixo danoi, gaurkoan Galdegazten almeneko ikasliak ditugu. Eta ez daki bat dantzarako gogoz etorri dien, baina gonbidatua behintzat tarimetan edo oholtzetan errege izaten ari da azken aldian. Ezagutu dezagun. Etxipe musika taldeko kidea da gure gaurko protagonista, Markel Mendizabal. Aseri ez izenez ezagunagoa da Arrasatearra. 2022 hasieran sare sozialetara single ezberdinak igotzen hasi, udan kontzertuak emateari ere ekin eta goia jotzen diardu gainerako taldeko kideekin batera musika urbanoa 4 haizetara zabalduz. Barneko gauza kanporatu eta asetzeko sortzen du musika eta pasaden urteko abenduan Gosategi taldearen trikitidoinuak oinarri dituen Alboka joka roka kantuarekin Euskal Herri osoan da ezaguna, pentsa, 180.000 ikustalditik gora ditu jada kaleratutako singlearen bideoklipak. Jakin badakigu euskal musika tradizionalak gaur egungo joera musikal modernoarekin uztartzea duela helburu indartsu hasi den taldearekin batera. Imanol Beloki, agian gaurkoan DJ lanetan jarri behar izango duzu eta Aseri eta Arizmendi ikastolako almen guneko elkarrizketatzailea artista handi hauekin birala izango den single berri bat sortu. Nola ikusten duzu lagunok? Hortxe erronka. Markel Mendizabal, Aseri, ongi etorri Galdegaztera. Aupa Markel, ze moduz? Aupa, oso ondo. Hemen goguekin galderak erantzuteko eta... Azken aldixen gainera tope zabitz, ezta? Bai, azken aldixen kontzertuekin atope gabitz, Euskal Herri isa ganera aldu gare, eta atope. Gaurkoan almenekoak etorri die geurera, Oxel, Gari eta Iseia izango die hemen galderak itzen, eta kontrolian berriz Noa eta Maialen Apraiz izango die gurian. Eta gure bozue, ja zeuenik aurkeztuta, hemen daukotzue Markel, etxepekua, aski ezaguna zeuein dako, ezta? Bai. Haupa Markel, eskerrik asko etortzeagatik. Lehenik, badakigu zure goitizena Aseri dala, baina nundi dator goitizen hori? Goitizen hori dator familizatik. Aman partetik, amaman baserrixa Aseri egiten zen, eta botain zaubien, eta nik esanen, zeizen jarriko, ze Markel ez da jarri behar abeslari zen moduan. Eta esanen, pentsetan, Aseri motza, holan politxa, eta Aseri aukeratu nahen. Baina hori, familizatik dator. Bai, zure gaztetako musika talde gustukoena zein zen? Eta ordutik ona zure azkenien gustuak edo aldatu die? Bai, gustuak asko aldatu die. Osea, ni gaztetan hemen Arrasatekoan az, eta Arrasaten gaztetan entzuten zen punk, rock, oi. Eta ordutik ona gauzak asko aldatu dio. Gure gazterixak hemen internet bidez eta heltzen gare edozein musika estilotara. Eta nire gaztetako talderik gogokuena, ez dakit zein esan. Esan aldotzut Extremoduro bat, Subversion X, ez dakit. Talde asko guztetan gaten. Baina hori, danak punk rock roiokoak. Estilo bateko kantuak entzun, baina beste batzuk eta arrakastera sekulakoa gainera lortzen, azken aldixen, ezta? Bai, hori da. Bai, gu esan moduen, hemen jaixo garenez, Arrasate eta hemen Baiaran estiloa beti zen da antzerakoa, baina ondela urte batzuk, lagun batzuk eta mutiko eta honeko da, hasi ziren musika itzen eta gu inspiratu ginen eta hor sartu ginen, musika urbanoan buruz. Eta apur bat, etxepen inguruan hitz egiten, nundi dator izena eta zelan sortu zen? Etxepe izena dator, guk dago estudizua edo lokala lagun baten sotanuen, eta sotano hori deitzen da etxepe, osea, berez. Oindala urte mordo batetik deitzen da etxepe. Eta elkartu ginen hor kuarentenan bertan, eta ingo gube musikian. Azkenean gaur egun ez tozu baliabide asko, ez? Baldin bakotzu ordenagailu bat, tarjeta de sonido bat eta horrekin ja poina balzare. Eta izena etxepe bertati dator, gainera hau justo logua, iguala dau bertan, lokalien, en plan baldosekin eta esan, etxepe, holan geratu da. Hain berriro be zure infantziara jota, bakigu almenen ibili zinela, gumoduen, eta nahi dutu galdetia zeran goratzen duzun almenen ikasle zineneko etapa.
Badakigu inglesien oso ondo moldatzen zinela, edo, bueno, txoritxo batek esan duzku oso ona zinela. Eta, bueno, zuzortu duzu. Ba, nik Almenen oso ondo pasau nahen. Osea, nik urte nintzen Almenetik, eta jo nintzen Miguel Altunara Bergarara, eta nik esaten nahen, jode, zelako gustora bizi nintzen Almenen. Osea, ja nauko nor kuadri bat, gainera nintzen arrasteko bakarretarikoa. Eta inaben hor kuadri bat politxa, eta peniamun susten almeniztiak egizia esan da. Eta inglesien beti ukidot hor gatazkatxuak, baina atera naben azkenin be. Egizia esan da, inoizen ziren ikasle fin-fina, bez? Banauko nire puntu fuertiak, eta baina hori. Eta Almenen egizia esan da, oso oroitzapen politxa daukot. Esan bihotena da, neube, bueno, Almenen ibilitxakoena zela, eta inglesian, zeure antzera nabiela, baina bierra dauenien, ataten dugu, gogua, eta zeure irakasle ohi batek be, onako adirazi duzku. Hola, Markel, igual harritxuta ez, ni hemen ikustianaz. Bueno, anekdotatxo bat kontatzeko eskatu duztie, eta hemen hau, ze kontauko epe den. Bueno, bani ondo horatzenaz, DBH laugarren mailan ikaslean joan ginen hartan, eta Bartzelonara joan ginen, eta, bueno, hostel batian gazenan Bartzelonan, eta, bueno, zerbait gertatu zen, eta irakasleak azarretu ginen, eta txuelo geletara bialdu zintxustegun. Eta ondo akordetan azelan, zeuen bila fanintzen ian logeletara bialketako, bilarrian jolazten zen guzien, atzerriko neska batzuekin, Belgikakoak uste dut ziala, ez? Eta momentu hartan, kriston penia emuizosten zeuek ogera bialketia, ze egisa esan, zu inglesez hainbeste entzuten sekula. Sekula, hainbeste klase hor duta gero, inoiz ez nauen hainbeste ingles entzun zeureagotik, ez? Eta momentu hartan, zeingoa da motivazioa, kriston penia emuizostela zeuei ogera bialketia, praktiketan, ganoraz praktiketan zenditziela inglesa. Bai, hori akordean hazni bai. Horregon ziren arazotxo batzuk ikasbia batetan dienak eta gora bialdu gintzuen, eta justo Bartzelona ingu zen. Zauzen belga batzuk edo. Eta hor, posik ingu zen, eta inglesa saiatu behintzat nintzen hitz egiten, eta horretorri zen Mireia. Asko maitotela Mireia, eta gora bialdu gintzuen. Ondo. Eta esan gaike gaur egun zure motivazio handixenetako bat musikia dela, eta hildo hortatik zelan murgildu zinen musikara edo zelan hasi zinen musika munduen? Motivazio handixena nik uste baiet. Azken aldixen, nik daukon nire lana parte bai, baina lanetik urten eta denbora asko pasetan dut nire taldekidiekin, tatakin eta gehien bat musikan murgilduta egunero. Eta bai, esan honauke motivazio handixena oin musikia dela. Eta zelan murgildu nintzen musika munduan, nik hortan nik uste dut bizitza osua noela musika murgilduta. Txikina nintzenetik, aitzak abestu itzen dau, aitzitak abestu itzen zauen, nira nahi jokinek beti izen dau taldia, eta nik beti esaten nahen, jode, eta nik zeba zindo deuki talde bat. Nik ikusten nahen hor arrasteko gaztetxea petauta, ikusten nahen nire lagunak talde bat zokiela, eta nik esaten nahen, eta zeba nik ez dago talde bat. Eta egoten azorre handolo todo. Eta azkenien kuarentena hostien, sortu zen holan, lehenengo jiji-jaja moduen, eta oin hemen txegaz, eta oso gustora. Azkenien nire ametxetako bat bai izen da, ez? Nik ikusten hauen herriko gentia ezaguna, arrasteko gaztetxien, bergarakuen, ez dakit nun, kontzertuak emuten, eta zaten hauen, jode tio, nire bai eguroteuki talde bat eta mugitzu jendia holan. Eta azkenien amets hori bete dut, así que alde hortatik posi behintzat. Musika urbanoa itxen duzue, izan zauen zailtasunik musikan murgiltzeko, badukozu horren inguruan une goguan urandoko zuen? Zailtasunik egiz esan da, ze guke
eukidoen bentaja bat izen da Tata eta Mutiko, que ja eurak hasi ziren ja hemen Baiara inguruan musika urbanua ja sartzen, eta guk eukidu ja kriston bidea egin ja, osea, guri lehenengo momentutik txalotu induzku, osea, guretako egin zen impresionante, lehenengo kontzertu da eta gente mordo bat, eta baina bai eukidu dena da, hemen ingurukoak eta eskitzen dozuen musikia ez dakizez, claro, hemen beti eruen da estilo iguala. Eta oin aldaketakin, bai euki gauen hasiera baten kritika moduko batzuk edo, baina oin azken aldizien eta pentsetan ez gauen jentia ator gure kontzertuetara ondo pasetan da, niako lagun batzuk esaten da, hau ez dator gure kontzertuetara bizitzan, eta torten da gure kontzertuetara eta esaten dut, ostia, zelako girua jartzen duzuen, ez? Horren baten betorriko naz. Baina hori, zailtasunak como tal, ez naben esango. Errestasuna gehiago kideu. Bai, egisa da, Etxepek sekulako arrakasta euki dagoela Baiaran, eta, bueno, azkenengo abesti batzukin talan, Euskal Herri osera bai zabaldu zari, batez be, jente gazte asko engantxau duzue, eta zuki gerri dozu aldaketaren bat, hasi zinen momentutik gaur egunera. Bai, a ber, Alboka bestixak intzauen bumakin, Euskal Herri mailan ja ezautu itxan gaitu gentiak. Adibidez, nino hile juergan tolosa batera eta geratzen duzte gazte batzuk. Ostras, usare Alboka bestikua eta arraski bat eta... Bai, hemen inguruen, hemen Baiaran eta danok ezauten gareta, baina hemen dikampo apur bat urten da, oso ez taberna atera tentzute dozu horri atzetik, horre dia bezlarixak eta ez dakize, talakoa bai egertzen die, baina bestela be... Kurioso izen bida, ez? Taberna atera fan da, zeure kantua, entzutia. Zeu kantetan entzute hori, ez? Bai, kurioso da hori. Batzutan inkomodo da, baina ez da inkomodo ez. Da, igual sartzen zara tabernara atera, zura bestixak hartzen da bie, eta jaukotu taberna zua zeuri begira. Claro, zuz askoergan, nire mutiko normal bat da, beste da non moduen. Claro, baina, bueno, hori ja azkenien be aurrera eramaten dago. Eta, zuke ze oroitzapen dauzketzu eskaini zinuten lehenengo kontzertuan inguen, hau da, nun izan zen zelakua eta kontzertu emun horretik urdurita egon zineten edo? Nire lehenengo kontzertua izan zen Aramaixon, nire urtia ziren gainera, eta nire taldekiak gizelak badien, eta igozien estenarixera, eta direktamente hasi ziren zorionak abesten, eta klaro, zan Aramaixoko plazia beteta. Eta nire lehenengo kontzertua ni, nervioso ez, urrengoa. Eta hasiera baten hasi nintzen abesten, eta zaten nik ze letxe zitzen dut hemen, jente honen danendako abesten. Baina gero ja pare bat abestu hostien ja lasaitzu itzen zare eta jartzen dozu zure jaigirua edo bai, ez? Azkenean ikusten duzu jentia dagoela tope, zuri horrek be postasuna mutu eta asko, publikoak asko muten dut bai. Eta ze aldarrikatu nahi duzue zuen musikakin? Aldarrikatu, nik uste dut gauza asko ez duela aldarrikatzen. Adibidez, hoianen abestixak rockstar bai dauko hor bere mesutxua. Baina gero adibidez nire abestixak die gizau sentimentalak, nire bizipenak, oingoz ez dutin abestirik olan ezer aldarrikatzeko. Geixau da nire barruko gauzak aterateko eta... Claro, zure bizipenak ez, zure lagunekin momentuak eta lan. Bai, guk nik beti esaten dut. Nik idazten duten nien edo abesti bat itzen duten nien, lehenko itxon dut niretako. Niri guztau bijat eta ez bagat guztetan ez dut aterako, eta gero ja guztetan bagat aterako eta jentea guztetan bagako, oso ondo. Bai, egisa hori askotan izan dela arrakastan oinarrixia, ez? Benetan itxea guztetan jatzuna. Hori da. Eta badukotu helbururen bat Etxepe taldiakin edo? Helburua, nik uste dut helburua ja beto ditxugula, ez? Oindala urte bete zinen inor, ginen hiru tontolapiko orkaldien zauzenak, eta gaur egun bagabitzeltzen nivel batera nik ez nahona pentsetan nahi izan da.
Alboka bestia joko berriro, arrakasta hunditxa eduki dau, eta zelan izen zen sorte prozesua. Azkenien, Gozategi talde historiko handi bat izen da, eta zelan, handi bat da, eta zelan izen zen prozesua. Prozesu horrek badako gare anekdotia, bai. Hain guzen jaizalen, osteguna uste dozala, eta etorri gaten oian, baina pare bat kainaran ostien, mendi ikusi, topa hona benatu da, Gozategin abesti bat, inbio honekin guk abesti bat, eta garri gaten, musikia eta dana garritxa jaizaren, eta bera, mobiakin nola, niri belarrira. Eta nire esaten, ez abile esaten. Eta gero horrengo gunien, bialdu zuzten eranen, igual zozein leike. Eta gero prozesua izan zen, beste abestian amoduen, ez? Elkartu ginen estudi zuen, pesan, emun bejoako honi bai. Eta emun zoten, gero ikusi gaben abestixak azoiela moldatzen eta bere estruktura hartzen. Orduen hitzen gaben Fesekin, Fese da Julen Larreñaga, oin biziana Southamptonen, Inglaterran, eta bialdo zotzen abestixak eta erametzen. Iosu remix bat edo bukaeran, que coja punch, eta bialdo zuzkunean guk esan, hau da un hit. Que temazo. Bai. Eta hortik esan, Gozategi behitzen, inbiegoteko, ez? Zigan Gozategikuekin, bialdo zoten abestixa, eta Gozategikuak superposik esaten, Normala, bai. Bai. Osea, esan abesti bat, indala, 9 urte edo publikauta zaudena, esakona letraik, eta komentau zoten, bialdo zoten abestixa, eta bera superposik esaten, eskerrak emun zuzuen guri. Claro. Aipatu duzu, zeuretako igual idazten duzula, kantu bakotxa persona batena da, ero etxepena da, porque hor ez dakit nik igual reggaeto, jazz, musika urbanuaz eta asko ez dakit, baina bai kantu askotan esaten duzue, axeri, etxepe, eta kantu azten da, kantu hasieran o dana dalakoa. Kantu bakotxa persona batena da, taldiana da, danon artien injakua, ero zelan? Adibidez, daz abestixan niokotelan niri haienak, gero grabaketak eta danon artean itxen dugu, eta gero abestixak dienak taldekuak. Osea, adibidez nik nire abestixak idazten etxut nik etxian, base bat topau, aurikularrekin jarri, konzentra bat burtso bat, eta idatzi, eta gero danonak dienak, puntetan gare estudi zuen, eta geixen bat izen txugu jaigiruen abestixak gai, zeure taldeko kidiekin be egon gare, eta mesutxo hau be, itxia be zeuretako. Ezautu dotenetik, beti izan da pertsona bat alaia, beti ondo pasetako bastante salserua, forbiztia gai, eta kriston momentuak eukido berakin, así que eskerrik asko. Bueno, Markeltani ez gara izan lagun minak beti txikitatik besta, baina azkenengo urtiotan asko ibili gare batera, eta kristoneko pertsona dala konturatu izan naz, eta laguntza asko manduzta, ni txarto gona zenian eta, nik uste gara bai txarto gondanian batera lagundu gare, eta hori, azkenengo urtietan musikakin eta kriston harremana sortu du, eta oso posin hau holan izatiana. Así que eskerrik asko, Markel. Adibidez, oianekin ni ezaguketan naz, lakoa ginenetik. Eta oianekin ibilina sarrasetetik lekuan, eta bera kriston pertsona, txikitatik kriston anekdota daukot berekin, konta bezin dienak asko. Eta oso pertsona hona bera, laixa be bai, jaigiruen bera be nagusi. Eta helik kriston bihotza dauko, berak esan da moduan ez gara esaltzen txikitatik, baina azken 2 urte honetan asko gongare batera eta asko gabitze goten, ize egunero. Eta berak ni txarto gona zenien lagundu nau, ni saiatu naz bere laguntzen, eta pertsona bat, gurotera nire bizitan egotia beti. Jaigirua bai, baina arro sentimental hori be adierazi daue, ondo, Zepe bai, adierazi duzu, kido zuntxo momentutxoa hori esateko, eta hori be importantia dala, ezta? Bai, baitasun asko da gure artean. Bale, eta etxepeko kideo dien Eli eta fanekin ondo konpontzen zare. Baina zein da abestixak sortzen aginte makila eramaten dauena? Aginte makila argi eta garbi esan gotzut Elik daroiela.
Eli barik proiektua esan urtengo aurrera. Bera apur bat la cabeza, burua. Bestio bare, txendo gura bestizak eta, baina gare maz a nuestro rollo. Eta ginte makilla bera horreie. Eli da pertsona eta asko dakizena, eta asko lagundu dauna proiektu honetan. Berak jarri hau estudizua, berak grabetan da, eta hori, oso eskertuta gaz berai, bestela ez ginen egon hemen gauzen lekuen. Zeuekin batera, beste kide bat badau, horratzien, musika itxen dauena, eta mesutxo bat bialdu duzkurrunetik, zeuretako. Bueno, Markel hitz batekin definituteko esango nagoen ona, klala. Pertsona ona, lagun ona, zakit, nik oso ondo pasando berakiz. Bai, Andoni oin Mexikon dagoela, Arnoiz datorren, Andoni da kriston pertsona bat, kriston bihotza, azkenengo momentuak Mexikora juna horretik berekin pasadotenak, un amor, beti pasetan dugu ondo, gainera bizo gare celebriak, así que barre batzu botaten dugu, bizo gara antzerakoak egiz esan da. Bueltetako gogoz begongo da beraz, da? Bai. Han ondo gongo da, baina bueltetako gogoan ikustu dakula. Bai, zuek musikari garantizia emun dutze zue, baina estetika be zaitzen duzu, ez? Hau da, kontzertuetan eta zuen janskera zaintzen duzue? Bai, egiz esan da bai, azkenien gaur egun musika munduan be bai, estetika oso presente da, bez? Goi-goixen dauenetik, behien daueneraino. Eta gu be saiatzen gare. Adibidez, nik esan bidarra dago, kondinazela bastante txandalero gaur bakerotan etorri arren. Baina, bai, saiatzen gare estetika zaintzen, bai dauko nire kasuena adibidez, estilo urbano apur bat olan, txandalerua esan duten moduan. Baina gaur egun hori erbeten da bai, eta nire guztetan jatena hori da, así que... Eta, birakin behazitzari, zelan doi konta apur bat, zelan jundan? Oso ondo, gira oso ondo. Hasi gauen Barakaldon, flipa bain gauen Barakaldoko San Vicenteko gaixetan. Heldu ginen ara, eta zauzen lau Moskor, txosnan, joku batzuk itxen, eta guzetan hartzen bat jente hurbiltzen den, eta kontzertuari zanien, zaben petauta, baina petauta goraino, guzetan, zera hau. Eta hori zen zen lehengoko kontzertua. Gero Tolosan be, karnabaletan, beste lokura bat, Tolosan karnabaletan osteguna lehengo eguna, gentia tope, dana ondo. Apurra gabitz, nire kasuan apurra flipetan, indala urte bete goten gaben Aramaixoko plazan, oso ondo bai Aramaixoko plazan, eta gabitz leku ondixo betara heltzen, eta oso posik. Eta postasuna mutotu hori guztia gentia zura bestixak kantetan, eta la kuadriakoak bakarrik. Dakotzula hor, isa 1000 pertsona, abesten zura bestixak, eta esaten duzu, pasada bat da. Bueno, kontzertu iburuz berriro hemenguak egon gare baten batutan, eta badaukotu, naixo duzu arrasaten edo inguruen itxia kontzertua, edo kanpuen, Tolosan edo Barakaldon esan duzu moduen. Nik arrasaten joditzuten bi kontzertua gaztetxien, lokura bat izen da. Eta San Juanetan bebai, kriston gentetza etorri zen. Ez gintxuela zauten inoez, baina kriston gentetza. Baina badauko bere xarma bebai, ez? Hemendik kanpo jotia, ikustia jente ezberdina, eta gitz. Eta ize aukeratuko naben, hemen la kanpuen. Ixetan ondo. Bueno, bideoklipak bebai itxen duzue. Zein da prozesua, nola itxen duzue? Lehengo abestixa definiruta dauenien, eta zerten dauenien abesti hau atera biou, bai. Gero hor ja sartzen gare, pentsetan, bideoklipa egin, edo ez. Hori behin inbertsio bat da. Eta adibidez, albokakua, jokin zauen, kriston lana, bideoklipan ikusten da,
detaileak eta oso ondo da zela. Eta bideoklipa sortzeak orduan, guk erueten ditugu ideia batzuk, bai gainera, eraten gara jokinekin edo beste pertsonan batekin. Bai gainien gartzen ditugu gure ideiak, bialtzen dut bera abestia, eta hortik aurrera bai apur bat improvisetia, gauzatzuk bai izten ditugu finkatuta, agertu da bestia, baina hortik aurrera improvisar. Bai, gainera, Arrasaten zerikusi asko dauko alboka ikustezu bideoklipa eta lan, eta ingurukoa basara esaten duzu joe. Eta Arrasate representatzen dauen abestioa da, eta hortan zoriontzekoa da. Bai. Eta diskoa ben otsailean argiteratu zinuten 15 abestikin, apustua potentia izan dudarik. Baina, eta nolako harrera izaten ari da? Nik esango nauke harrera ona. 15 abesti horretxatik batzuk ja aterata zauzen, eta ateratako abesti batzuk ja basaukien bere indarra bai. Eta bai, apustua potentia izan da, gure ideia hasiera baten zen mistake bat ateratia bakarrik interneteko plataformetara, baina gero zen, aterako hauseiak fizikuen ez, eta bintxe gabit aterako fizikuen bebai, laizter jarriko salmentan, eta ondo. Interneteko plataformetan oingo sarrera oso ona, jentiak gustau jako, jentiak zorion dutzen duzku, ez hemengoa bakarrik, adibidez aurrekoen eukinan gafantzok izen kontzertua bukatu nahen, eta elgoi barko batzuk etorri zela elgoi barti bakarrik gu ikusten, zara nuzkoen, kriston zedia, oso ondo, eta oso ondo, harrera politxan ikustotu bila. Eta badakigu lagun asko daukozula, batzuk musikai lotuta, ez batzuk surfai, baina zelan konpontzesari txekuekin? Txekuekin ondo, beti egoten die lako bronkillak eta, ez? Batxean eta moduen. Baina, azken aldizan lehen baino beto. Así que, posik horrekin bai. Zura naia gainera etorri da ikasliekin, irakasle moduen, eta hortzen, begira da, realizazio gelan, eta horrekin batera, zeure lenguzinek be, bielduzkue, bideotxo bat. Haupa Mark, zaunengo jazu atzien dauko benetxia. Zure abestixetan ondo esate dozu moduen, danok lauexetan ikasitxeakoa gare eta horregatxiek etorri gare ona. Zinik esango zauen etxepe ainurri nahiagauko zanik, famosuen parezabitz. Hemendik aurrera be jarraitzu zuen bideaz disfrutetan eta badakitzu beti ongo garela zure albuan. Haupa Mark, artista! Patxo bat, agur! Agur! Horre primak, beti, oso ondo. Ondo, animetan beti, ez da? Animetan beti, munduko primaik onena daukot. Naia eta arreba, bai, primak, beti onduen, eta eskertzekoa, bai. Eta gauz eta nire betiko txia izan da, eta horrik azitxakoa. Oso ondo. Bueno, Markel, eskerrik asko, geurien egotiarren, eskerrik asko zeuei bai. Zuei, eskerrak zuei, nire invitatziarren, placer bat nire hemen egotia, eta ikusiko gare. Bide luzia daukotzen dioen aurretik, arrakastia areagotzen, beraz, sorteiko onena zeuri. Eskerrik asko. Eta bestean hoi, urrengo saiora arte, eskerrik asko.